Sakana, Nafarroko eskualdea da. Bertan, 20.000 pertsona inguru bizi gara. 1960-tik 2011 urtera, bitartean, gutxienez, 149 herritarrek jasan dituzte torturak eta tratu txarrak segurtasun indarren partez. Datu sail honek erakusten du, oraindik orain, indarrean dagoen gatazka politikoari zuzenki lotzen zaion errealitate lazgarri baten dimentsioa. Euskal Memoria Fundazioaren arabera, 600 nafarrek baino gehiagok jasan dute tortura, 1960 urtetik aurrera. Luego ya en dependencias policiales me hicieron constantemente la bolsa y me golpearon hasta que me inculpé de los hechos que ellos me acusaban. Nafar gobernuak 1960 eta 1978 urteren tartean egiaztatutako 169 tortura kasu aztertzen zituen txostena aurkeztu zuen joan zen urtean. Baina 1978 urtetik aurrerakoa ikertu gabe dago. Me levanté un día, vi el coche que estaba totalmente, el cristal del lateral derecho estaba roto, estaba como manipulado, un paquete explosivo atrás, y lo llevaron a un descampado. Beraz, gizarteak berak bultzatutako ekimenei zor diogu orain arte jakin duguna. Ahalegin kolektibo erraldoi honi bere ekarpen xumea egin nahi diogu Argitzen dokumentalarekin. Argitzen dokumentalak tortura pairatu duten Sakanako herritarrek bizitakoaren testigantzetatik abiatuko da. Eta zuzenbidean, historian, medikuntzan, zein komunikazio politikan adituak diren hainbat profesionalen laguntzarekin torturaren praktika ahalbidetu duen eraikuntza politiko, legal, judizial, eta ideologikoa ikertu eta plazaratuko du. Que la tortura es orgánica, está planificada, es científica, es sistemática y que no se trata de excesos en la represión. Gure helburu nagusia, gertatu den egia, ezagutzen laguntzea da. Argitzen dokumentalaren egitasmoa aurrera aterako bada, zure ekarpenari esker izango da.